Ideia zen pixka transmititza ikertzaile gaztei, ze garrantzitsua izan daiteken beraientzat, ba, ikerketarako, eta ez bakarrik ikerketarako, baizik eta bere bizitzako formaziorako atzerrira joatea, ez? Eta hori saiatu naiz kontatzen nire esperientziarekin, eta pixka bat ere bai nik egiten duan ikerketa motarekin, ba, pixkitxo bat jendeak ezagun dezan zer egiten dugun kimika kuantikoan, ez? Orduan, ba, kontatu pixka bat nire ibilbideak Erasmus ikaslean nintzenean, zer ikasi nuen bertan Holandan jo nintzenean bertara, nola ikasi nuen ikasteko beste modu bat, ez bakarrik liburuak hartu ikasi irakaslea kontatzen diguna eta gero hori azterketa baten errepikatu, baizik eta nola ikerketa ere bai egin daiteken ikasten o ikasle bat zarenean ere bai, ornikan erakutsi ninduten nola egin ikerketa, nola bilatu nire proiektu aurrera ateratzeko egindako lanak, bibliografia, ze metodologia aukeratu behar nuen nire arazoa konpontzeko, o emaitzak lortzeko, eta gero emaitza horiek nola zabaldu behar nituen artikuloen bidez, txarlen bidez, ala posterren bidez, ez? Eta gero ja, ona bueltatu nintzen tesia egitera, eta hemengo taldean aukera asko zegoen, gero tesian zehar atzerrean egonaldiak egiteko. Eta kontatu dut pixka bat, ze esperientzia izan nuen nik nire egonaldian, zein Inglaterran egon nintzen, Cambridgeen, han zen olako baliabideak, zen olako historia dagoen zientziarekin kontatu dut, niretzat ze impactu handia izan zuen, nola lagundu zidan nire ikerketa pasio handiagorekin ikusten, han goizenak, Darwinan bizi izan zen, Isaac Newton, Bacon, ez bakarri zintzetakoak, letretakoak ere bai, eta hori izan zen niretzat itzela, aukera hori izatea. Eta gero, ja, ona bueltatu nintzen, tesia bukatu eta atzerrera berriz alde egin nuen postdoc moduan, formazioko beste garai batean, eta Suedian egon nintzen, han ikasi nuena izan zen beste gauza bat, teknika berrik ez nuen ikasi Inglaterran bezala, baizik eta ikasi nuen, ikasitako teknikako, nik menderatzen dituen teknikak erabili beste problema mota batzuk aztertzeko, kasu honetan biokimikan erabiltzeko, eta bi urtetako esperientzia eta gero, esperientzia oso ona, proiektu asko bideratzeko aukera izan duelako, proiektuak idazten ikasi nituelako, eta horri esker, gero, nire gaur egungo lanpostua den ikerketarako, proiektua idatzi nuen bertan, ikasitakoarekin, eta hemen nago hori kontatzen, gaur egun horri esker. Honekin transmitut nahi dudana da, gaur egun norbait, lehen badago pentsatzen joan ez, gaur egun daukegun arazoarekin ez, gero ze gertatuko den ez, aukerak izango duan ala ez, nik pentsatuko, gomendatuko nuke horri duki, kezka moduan ongi dago, baino, kanpora joan eta gero gerokoak, baino, disfrutatu eta bizi zuen ikerketa pasioz eta segi aurrera.